Ikastola ikastetxe bat da, baina ez edozein ikastetxe. Ikastolan ikaslea da bere ahalegin guztien helburua. Eta ikastolan ikaslea ahalegin guztien helburua denez, saiatzen gara ikasle bakoitzak bere baitan duen hoberena ateratzen. Ikasle bakoitzak gaitasun desberdinak ditu. Kognitiboak, komunikatiboak, nortasunekoak, emozionalak, sozialak, sormenekoak. Ikastolak guztiak garatzen ditu programa desberdinen bidez. Ikastolan badugu programa bat logika eta matematika garatzeko. Badugu beste programa bat gaitasun psikomotoreetan sakontzeko. Beste batekin sormen gaitasunak lantzen ditugu. Eta beste batekin gaitasun pertsonalak eta herritar modukoak. Ahantzi gabe hizkuntzak lantzeko programa. Egia da, euskara da ikastolaren bereizgarria. Euskara bizi berritu eta bultzatu nahiak sorrarazi zuen ikastola. Baina ikastola ikastetxe elean hiztuna da. Euskara jakina, gaztelania ere bai, bistan dena, eta ingelesa aste-astetik, gero etorriko da frantsesa. Horren ondotik asma daitezken guztiak. Bai, ikastolan prestakuntza integrala eman nahi diogu ikasleari. Horretarako geure metodologia, geure testu liburuak eta geure baliabideak garatu ditugu. Hori ordea, ez genuke lortuko gure profesionalak gabe. Ikastolak benetako hezkuntza komunitatea osatzen du. Eta bertan zer esana eta zer erabakia dute ikasleek, irakasleek eta beste langileek eta noski, aita amek. Horra ikastolaren beste ezaugarri bat, gurasoen gidaritza beren seme-alaben heziketan. Ikastola bakoitza guraso kooperatiba gisa eratua dago. Bertan, aita edo ama bakoitzak aukera du organo desberdinetan parte hartzeko. Erretoretza batzordean, hezkuntza batzordean, batzar orokorrean. Baina ikastola bakoitzarekin ez da agortzen ikastetxe honen antolakuntza. Herriko edo auzoko ikastolaz gain, beste batzuk ere badira beste herri edo auzo batzuetan. Nafarroan adibidez, 15 ikastola daude. Bakoitzak bere berezitasunak ditu, baina guztiek sarea osatzen dute. Nafarroako ikastolen elkartea kooperatiben kooperatiba da. Zerbitzu pedagogikoak eskaintzen dizkio ikastola bakoitzari, eta ikastolen ordezkaritza instituzionala eramaten du erakundeen aurrean. Gainera, baliabideak bilatzen eta birbanatzen ditu. Horretarako, elkartasun kutxa kudeatzen du, eta hartarako, Nafarroa Oinez izeneko festa antolatzen. Ikastola bakoitzak bere ordezkariak ditu Nafarroako ikastolen elkarteko gobernu organoetan. Nafarroako ikastolak berriz, sareturik daude beste lurraldeetako ikastolekin. Guztien indarra bildurik, Euskal Herriko ikastolen elkartea osatzen dute, Europar kooperatiba bakarrenetakoa. Alakosea izaki ikastolen bidaia. Ikasle bakoitzaren gandik, hasi eta mundura.